Euskera nire ama eta aitaren hizkuntza zen. Euskaraldian parte hartuko dut, euskeraz dakigunok gehiago erabil dezagun euskara. Ni belarri prest izan arren, euskeraz badakit, baina gutxi erabiltzen dut. Saiatuko naiz gehiago erabiltzen, da, bueno, nire aldamenean dauden jendeakin, euskeraz aldeten guztia egiten. Ez da errexea nire zaz, atikanik erderaz gehiago erabiltzen dut, baina saiatuko naiz, euskera zabaldu inbierda.